Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorriak Xaloa telebistara, maiatza 10 dugu gaurkoan asteazkena, egun ezagun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Gaurkoan elkarrizketen tartean, bi gonbidatu izanen ditugu, lehenik eta behin Sortzen elkartetik Sergio Iribarren izanen dugu, izan ere hilabete honetan hemendik aste gutxitara Sortzen jaia ospatuko dute, maiatzaren 21ean eta xehetasun guztiak emanen dizkigu. Ondoren liburu baten aurkezpenarekin aurrera eginen dugu, Maili Zubeldiak Deserria haurtzaro liburua argitaratu du eta bere esperientzia kontatuko digu idazle moduan. Horren ondoren, zaratak tartean gaurkoan musika ona izanen dugu, Suakai taldearen kontzertua ikusteko aukera. Egunero egiten dugun moduan, orain lehenik eta behin eguneko lerroburu nagusiak ikusiko ditugu Aitziber Iturriarekin. Arratsaldeon Larraitz, hauexe dira gaurko egunak utzi dizkigun lerroburuak. Maiatzaren 10ak honako albiste hauek utzi dizkigu gaurkoan. Euskararen Nafar Kontseiluak Nafarroako administrazio publikoetan euskararen erabilera arautuko duen foru dekretuaren proiektua onetsi du, eta honekin lotuta EH Bilduk salatu du dekretuaren zirriborro horrek lenguak baino konpromiso gutxiago hartzen dituela. Ikurren legearekin lotuta Nafarroako banderen defentsan eta Nafarroako gobernuaren aurka manifestazioa deitu du herritar talde batek hurrengo ekainaren 3 eta epaitegietatik albisteak ditugu. Txeikouna kanporatzeko agindua eman du epaileak, behin-behineko erabakia da eta errekurtsoa jarriko dutela edo diotela iragarri dute. Hezkuntzan bestalde Maria Solana kontseilariak azpimarratu du 0 eta 3 zikloan plaza eskari egin zuten familiek ez dutela berriz ere eskaria egin behar izango. Eta Iruñeko udalak prostituzioari buruzko gizarte eztabaidaren lehenengo jardunaldiak antolatu ditu. Nafarroako gobernuak eta Eusko Jaurlaritzak esnea ematen duten latxardien sektorea elkarrekin sustatzeko plan bat bultzatuko dute. Eta Nafarroako enplegu zerbitzuak prestakuntza eta enplegu programa laburragoak eskainiko ditu 914 pertsonentzat. Eta albisteekin bukatzeko, egunero Nafarroako hainbat herritan euskararen abenturan ari diren herritarrak hobeki ezagutu, haiekin elkartu eta euskaltegiak ezagutzeko bisita egin dute AEKaren euskaltegira, Nafarroako eragile politiko, sozial eta sindikalek. Aurrera egin dezagun egunkarietako azalekin, Diario Navarra egunkariko lerroburu nagusiak hauxe dio gaurkoan, ekimen herritar batek Nafarroako banderaren defentsa kalean eginen du ekainaren 3an. UPN PP Ciudadanosek deialdiarekin bat egin dute eta PSNek aste honetan erabakiko du. Lauko gobernuaren sinbolo legearen indargabetzea gaitzestea dute helburu protesta honen bidez. Gaurko argazkiko protagonista emakume nafar bat daukagu, Raquel Urtasun, nafartar batek autonomoak ikertzen ditu, Uber multinazionaleko ikerketa zentrua zuzenduko du Toronton, eta esan bezala Raquel Urtasun hortxe dugu Toronton, ageri zaigu kotxe autonomo batekin argazki nagusian. Bukatzeko beste bi albiste gehiago, Decathlonek Imarkoaineko planta itxiko du 130 langilerekin, eta bukatzeko bi gazte hil dira Madrilen igogailua lurrera botata. Eta aurrera egin dezagun Diario Notizias egunkariarekin, lerroburu nagusian hauxe dugu gaurkoan, Decathlonek Imarkoaineko logistika zentroa itxiko du 130 langilerekin. 2018ko bigarren 6 hilekoan Leonera bideratuko dute jarduna. Plantillaren birkokapenak negoziatzen hasi dira eta esan beharra dago ez dagoela enpresa komiterik. Gaurko argazkiko protagonistak gaurkoan COEkoak ditugu, izan ere COEk hitzarmen ekonomikoa babestu du, Garamendik foru autogobernuaren izaera konstituzionala
azpimarratu du argazkian Manu Ayerdi, Miguel Sanz eta Garamendi COeko presidente ordea ditugu. Bukatzeko beste bi albiste gehiago, San Ferminetan San Frantziskoko jaigunerik ez da izanen, eta bukatzeko goiko aldean argazki batekin lagunduta datorkigu gaurkoan Jon Arretxe, idazlea, hauxe diote bere adierazpenek pertsonai bezala polizia gaiztoak interesatzen zaizkit gehiago, beltzagoa baita. Eta Gara egunkariari dagokionez, hauxe dio lerroburu nagusiak argazki handi batez lagunduta, erraustegia bigarrenez 3 aldiz garestiago. Zubietako orube honetan 2011ko martxoko ekitaldia errepikatuko da gaur, erraustegiaren lehen harria jarriko dute. Orduko ikamika guztiek bere horretan diraute. Beste lerroburu txikiago batean erdialdean, PP, PSOE eta Ciudadanosek preso gaixoen tratua alde batera utzi dute, Kongresuan legea betetzen dela esaten dute, nahiz eta urtean estatuan 101 preso hiltzen diren. Eta bukatzeko, Frantziako politikaren berri ematen digute Gara egunkarian, Valsen iesaldiak Macronen magalera panorama politikoaren nahasketa ekarri du. Eta Berria egunkariaren azalari dagokionez, lerroburu nagusian ezbehar lazgarria, ihesbidea desbide, larrialdi zerbitzuak eta Mediterraneoan hildako haur baten hilkutxa garraiatzen Salemon Italian ageri zaigu argazkiko protagonista, eguraldi epelak bultzatuta Mediterraneoa itsasoz zeharkatu nahi duten iheslarien eta migratzaileen kopurua gora hasi da berriz aurten, 1500 inguru hil dira, azken egunetan soilik 245 pertsona. Europako Batasunak Turkiaren ituna egin zuenetik hildako gehiago daude. Eta beko aldean protagonista nagusia Manuel Valls dugu, ez du agur esan nahi, Manuel Valls esan bezala argazkian ageri zaigu, Alderdi Sozialista hilda dago, adierazi du Manuel Valls Frantziako jarduneko lehen ministroak eta bere burua eskainiko du Macronen zerrendan joateko. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herria Irratiko lagunen agerkarira, Txeikouna kanporatzeko epaia kaleratu du auzitegiak eta bertan elkartasun argazkiak ikusi ditzakegu, bestalde batetik Iruñeko Orfeoia kantari bila ari da, eta bukatzeko administrazioan euskara erabiltzeko dekretua kontrako norabidean doala salatu du EH Bildu alderdiak. Maiatzak 10 dugu gaurkoan asteazkena, ikus dezagun ze nolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko egunero egiten dugun moduan, elikagaien etiketen edukia aztertuko da gaur asteazkenarekin Zabalguneko Zibiboxean eginen den hitzaldian eta euskaraz izanen da. Arratsaldeko 7etan hasiko da Nerea Ganboa nutrizioko gradudunaren eskutik eta sarrera librea izanen da aurretik gonbidapena hartuta. Bestelako kontuekin aurrera eginez, LGTBI zentroa hilabete honetan irekiko da Iruñean, San Gregorio kalean kokatuko da 28. zenbakian. Eta bestalde, prostituzioari buruzko gizarte eztabaidaren lehenengo jardunaldiak maiatzaren 11 eta 25 unean uneko eta tokian tokiko egoera eta Europako araudia aztergai izanen dira. Jardunaldiak Iruñeko udalak antolatu ditu, Abiatze Andrea eta Iesaren aurkako batzorde herritarra kolektiboekin elkarlanean. Duke eta Parmitano astronautek bi zuhaixka landatuko dituzte galaxia lorategian Iruñean, nazioarteko espazio zentroko ordezkariak dira bi hauek. Eta bestalde, enplegurako lehen formakuntza amaitu eginda, 6 hilabeteko iraupena izan du eta udalak ordaindu egin du proiektu hau guztia. Bestalde, deialdi publikoak kaleratu ditu Iruñeko udalak hainbat lanpostuetan, goi mailako ingurumen tituluduna, industria elikagai goi mailako tituluduna eta txistu irakaslea.
Eta etxe kaleratzeen krisia landuko da gaur bertan Yamaguchiko liburutegi publikoan komik tertuliaren barruko ekimena da. Eta bestalde Ingurumen Hezkuntza Museoan gaur Koloradoko arroia aztertuko dute Suam del Cerroren eskutik arratsaldeko 7etan izanen da hitzaldia. Eta joan gaitezen Hego Esibarraldera asteazkenero egiten dugun moduan, triatloi kanpaldiari dagokionez modalitate honen oinarriko kontzeptuak eta kirol jarduera landuko dira. Hego Esibarko Hiruki kluba da antolatzailea eta taldeen ezaugarriari dagokionez 6 eta 17 urteko bitarteko aurrei zuzenduko da. Izena emateko epea ekainaren 1 eta uztailaren 10 bitartean egin beharko da. Eta bestalde 2017-18 ikasturteko onarpen ezohiko aldiari dagokionez, onartuak izateko eskaerak maiatzaren 1-tik 16ra egin beharko dira eta 0-12an hitzordua hartu behar da. Bestalde, egul batiko kanpaldiari dagokionez, izen emateko epea aurreinskripzioak telefonoz baizik ez dire eginen 012 telefonaren bitartez ekainaren 9-tik 16ra. Eta bestalde 2017ko parte hartzeko aurrekontuetarako proposamenak aurkezteko azken egunak maiatzaren 14ean bukatuko dira. Hego Esibarralde batera utzita joan gaitezen Etxauri aldera, jaiak antolatzeko azkeneko batzarra igande honetan eginen dute maiatzak 14 Etxauriko udaletxean arratsaldeko 6etan. Eta Etxauriko jaiak iragarriko dituen kartela egiteko lehiaketa antolatu dute baita ere, parte hartzaileek maiatzaren 18 baino lehenago aurkeztu behar dute. Eta Etxaurirekin bukatzeko sorosle izateko deialdia eta igerilekuetako taberna hartzeko proposamenak maiatzaren 2-tik 19ra egin beharko dira. Eta bukatzeko joan gaitezen Galarreko Zendea aldera, Cesar Rotazuren erakusketa Espartzan izanen da, Espartzako bizilagunaren erakusketa hau ikusgai egonen da maiatzaren 8-tik 28ra Espartzako herriko etxean. Eta bestalde noaingo oinarrizko gizarte zerbitzuen mankomunitateari dagokionez, aukeren berdintasunaren egitarauaren berri ematen digute, emakumeentzako autodefentsarako tailerra izanen da Galarreko Zendean, maiatzaren 27an larunbatarekin Eskirozeko kiroldegian, goizeko 10-etatik ordu 2etara. Eta bukatzeko 2017ko zirkulazio zergaren bandoari dagokionez, borondatezko ordainketaren epea maiatzaren 31an bukatuko da. Eta elkarrizketen tartarekin aurrera eginen dugu oraingoan, gaurkoan lehenengo gonbidatua Sergio Iribarren izanen dugu, sortzen jaiaren inguruan hitz egitera etorriko zaigu, izan ere hemendik gutxira ospatuko dute Iruñean, maiatzaren 21ean. Eta bestalde batetik, liburu baten aurkezpenarekin aurrera eginen dugu, Maili Zubeldia etorriko zaigu, Deserria haurtzaro liburua aurkeztera. Musika kontuak izanen ditugu zaratak tartean gaurkoan, Suakai taldearen kontzertuarekin.